Gernik alumoko kulturretxeak denporaldi berri honi begira laguna txartela jarri du martxan. Txartela hau norberari edo beste pertsona bati oparitzeko dago pentsatua. Kulturrarloko ekimen eta ikuskizunetara joan alizateko, herrian bertan eta abantaia ekonomiko interesgarriekin gainera. Txartela hau dutenek 2008 batean kosturik gabe gozatu izango dute fideltasun guztiarekin. Urteko hogeta euroko kostua du laguna txartelak, eta hogeta hamar euroko kostua familia bonu modura lagun bakoitzeko. Horrela, elai alai aretoko eta liseo antzokiko ekintzetan ehuneko hogeta bosteko deskontua dute txartelau dutenek. Gainera, zine eta zine komerzialerako zei sarrera doako eta urte osorako ikuskizunetarako doako bi sarrera eskaintzen ditu txartel berezionek. Sarea, antzoki sareko, Euskal Autonomia Erkideoko sareko, ikuskizunetan euneko hogeta bosteko deskontu ere badu. Interes dunek, kulturretxean bertan, eman desakete izena edo irubebikoitza kultura gernika maratsoa lumo.eusen. Izena eman ostean, ordeinketa banketxe bidez burutuko da.